Vale, oye, pues asiko garela. Ez da, asiko garela. Ez da, dut asiko garela prentxarreko. Bueno, orduan hasiera emango diogu prentxarrekoari, asiko naiz prestatu dugun testu irakurtzen. Audientzia nazionalak bihar 1/12 sumarioaren epaiketari hasiera eman nahi dion honetan, 28 auzipetuak honako adierazi nahi dugu. Euskal Herriak ziklo politiko berria zabaldu eta egikaritzeko etengabeko aleginean daramatza azken urteak. Bide horretan, gatazka politikoari irtenbide demokratikoa eman asmoz, eragile eta herritarro konpromesioan oinarritutako hainbat ekarpen egin ditugu. Preso eta iheslariak etxeratzeko ekimenak biderkatu dira, eta konplizitateak saretzen gabiltza. Gure etorkizuna inposatua zaigun honetan, erabakia hemen gure eskuetan dagoela aldarrikatu nahi dugu. Baita jazarpen politikoaren aurrean libre bizitzeko eskubidea nahia izki laranjaz margotu. Eremu konponbide demokratikoaren aldeko ekimenak biderkatzen ari dira. Eta zehazki, epaiketa politikoen aurka duela aste bat argitara eman genuen herritarron adierazpena bide horretan ekarpena egiteko jaio da ere. Baina gehiengoaren nahi eta beharrei hala nola, nazioartetik luzatutako eskarei muzin egiten aurkitzen da Estatu Espainiara. Konponbidearen aurrera egiteko inolako borondaterik ez, eta konponbidean ekarpena egitetik urrun, oztopoak jartzeko autua egina duela agerikoa da. Espainiako aginteriek ez dute Euskal Herrian justizian oinarritutako bakea eta demokrazia ekarriko duen eszenatokirik nahi. Guda eskemari eutsi nahi diote, hori da eurentza jokaleku erosoena. Horren adibide da gaur gu hemen bildu behar izana. Horren adibide, iaz 40 gazteen aurkako epaiketa gauzatu izana eta tortura kasuak onartu eta absoluzioa eman ostean ere, akusazio beraren pean berriro ere 28 gazteen aurkako epaiketa bati ekitea. Inolako berma juridikoik gabe eta torturapeko deklarazioak oinarri, 6 urteko espetxe zigorra jasateko arriskuan aurkitzen gara. Ez gara bakarra gainera. Uda honetan, ezagutu berri dugun herriko tabernen auziaren aurkako sententzia edota berriki publiko egin den beste 15 euskal herritarren kontrako prozesamenduan ere Estatu Espainiarraren jarrera oldarkorraren adibide garbiak dira. Konponbidearen aldeko erabaki ordea ez dagokio guda iraunarazi nahi duenari. Euskal Herriak erabaki hartuta du dagoeneko. Euskal Herriak gatazkaren konponbide demokratiko eta integrala nahi eta behar du. Eta gaur hemen bildutakook ere bide hori egiteko prest gaude. Ez dira errazak izango aurrera egiteko eman beharreko urratsak. Konponbide demokratikoa gauzatzeko bakea helburu denon ekarpena ezinbestekoa izango da. Elkartasunetik konpromezura. Eta konpromezutik konponbidearen aldeko aktibaziora. Horra hor gakoa. Gutako bakoitza, herritar bakoitza, izan behar gara sujeto aktibo. Dena gara beharrezko. Eta beraz, epaiketa politikoa gelditzera, ere justizian oinarritutako demokrazia eta bakea helburu dugun guztion ardura da. Indarrak biltzeko garaia da. Batera ekiteko garaia. Amaitzeko, aukera hau baliatu nahiko genuke, epaiketa honen aurrean auzipetu gisa hartu dugun jarrera azaltzeko. Gure aurkako prozedura judizial hau duela 4 urte abiatu zen. Gure aurkako atxiloketekin eta egun garai hartako logika bera du oinarri. Militantzia politikoa zigortzea. Justizian baino, mendekuan oinarritutako gerra epaitegia den entzutegi nazionalean epaitutak izango garen 28 herritarrak gazte militante politikoa gara. Halaxe ginen, gure etxetatik indarrez baitu eta komisaldegian torturatu gintuztenean. Baita ere, euroaginduen aurka izpuran itxialdi ekin genionean, eta halaxe izaten jarraituko dugu. Konpromiso militante hori bera da, epaiketa honen aurrean hartu beharreko jarrera hartzea garamatzatena. Gure aurkako prozesu juridikoak ez du inolako zentzurik. Ez du zentzu juridikoak eta are gutxiago zentzu politikorik. Eta hori argi erakusten du iaz epaitutako 40 absoluzio epaiak.
Zentzu honetan, militante gisa gure ekarpen sumea egin eta egin jarraitu nahi dugulako epaiketa hau borrokarako esparru bezala planteatzen dugu. Konponbide demokratikoa eraikitzeko apustua egiten dugu eta gure indarra eta ekarpena herri honek behar duen bake agertokia eramatean oinarrituko dugu. Bide horretan, salbuespen legedia desobizitzeko prez gaude. Gutako bakoitzak eta kolektiboan egingo dugun ekarpena da hau. 28 kide eta desobedizitzeko 28 era. Baina denak helburu berdinarekin, Euskal Herriaren askatasuna erdiesteko, egun martxan den konponbide prozesua bultzatzea eta honen aurkako erasoen aurrean herri harresia eraikitzeko. Desobedientziarako autu honek beraz era eta forma ugari hartzea nahi dugu. Lehena, gutako batzuk hemen Loiolan, epaiketa politikoak etengo dituen herri harresia 8 bidean egingo dugun askegunea izango da. Baina bide hau ez dugu bakarrik egin nahi, ez dagokigu bakarrik egitea. Horregatik dei egin nahi diogu Euskal Herri osoari, konponbidea nahi duen orori. Herri honentzako justizian oinarritutako bakea eta demokrazia eraiki nahi duen guztiei. Zilegi ez den salbuespen legedien aurrean altxatu eta bere ekarpena egiteko. Konponbidearen aurkako erasoak desobedizitu eta epaiketa politiko guztien amaiera ekarriko duen gatazkaren konponbidearen aldeko olatuan bere tokia bilatzeko. Euskal Herria dugu irazteko eta Euskal Herria da gure joko zelaia. Libre izatea eskubidea ez ezik gure autua ere badelako. Epaiketa politikorik ez, 28ak ere libre.